Irekiko gogua, bere seme-alabei umeen tanborradan laguntzen ibilita sortuko zitzaion segurazki. 2011an, Jaietako zinegotzi gisa, helduen tanborradako antolatzaile taldean sartu zen. Eta Alkartasuna elkarteak helduen tanborradan parte hartzea erabaki zuenean, hantxe agertu zen Karmele, fin. Alkartasunaren izenean, bilera guztietara eta antolaketa lan guztietara juteko prest. Eta badakizue, aste izaten da errexena, jarraitzia zailena. Baina Karmeleri ez zaio indarrik agortu. Urtero jarraitu du festa hau dotore atera dadin alegin betian. Eta hori bakarrik ez. Minbiziaren aurkako elkarteko laguntzaile. ACOES Honduras elkartean elkarlanean. Errefuxiatuen aldeko gabonetako kanpainako parteide. Ibilbide luzia darama bolondrez lanean. Lan gogorra egiten, baina disfrutatzen aldi berian. Iratzarri dantza taldean gaztetan, gerora kantu jiran, plaza dantzetan, inauteritako konpartzan, beti bolondrez. Disfrutazen eta disfrutarazten. Gaur, tanborradako antolatzaileok Karmele Alberdiri eskaini nahi diogu makila, berak herria bizitzeko duen moduagatik. Politika eta enpresak alde batera utzita, herri bat martxan jartzen duena, herritarren borondatezko parte hartzea delako. Eta zu, borondatearen eredu zara, Karmele. Alkatearen eskutik jasoko duzu makila. Eskerrik asko eta atxalo handia hau zuretzat. Beñatek ia dena esan du. Zoriona, Karmele. Eskerrik asko, gabon den hori. Niretzeko makilo jasotzea ohore bada. Eskertu nahi diet, danboradako batzordeai nigan gogorazteagatik. Egia da ordazkatera elkarte taldea, alkartasunekoak, hoiek gabere ez da izango posible gaur egun gu aminotia. Daiko dituzke, bi persona gogoratu, goreipatu, bat Antonio Izmendi eta besta Benito Beitia, gure aurreneko sortzaileak, gure taldea aurreko parte hartu zuenak, ilusio guztik, eta bituz, zerek esango, bueltaka, emintxe gaude. Gero beneko nioken makila hau beriziki emakumeari eskaini. Gizarte solidario eta parte hartze batean lan egitegatik. Eta azkeneko eta bukatzeko, etxekoak. Dakatarako familia bat beti inguruan, beti alboan, beti nire pazientzia handi hau kalmatu nahian, eta eskarrak eman da nahi bihotz-bihotzez. Jaiak onondo pasa, gora San Pelaio eta gora Zarautz. Igoeraren protagonistak izango direnak aurkezteko unea iritsi da. Zarauzko udalak aurten Zarauzko kale garbiketa zerbitzuko kideak Zarauzko udalak aurten Zarauzko kale garbiketa zerbitzuko kideak gonbidatu nahi izan ditu une berezi honetan herriaren eskertza jasotzeko. Inoiz ez dira jaien egitarauan agertzen, baina beti ari dira hor, lanean, gure herriko kale eta plazak egunero, baina batez ere festetan, festen biharamunean txukun eta garbi ager daitezen. Horregatik, egiten duten lana aitortzeko
Atzo gonbidatu ditugu San Pelaio gauerdian Zarauzko bandera igotzera. Eskerrik asko zuen lanagatik. Eta alkatearen eskutik oroigarria jasoko duzue. Herri garbi bat ez da asko garbitzen dana. Gutxi zikintzen dana da baizik. Baina alare zuek egiten dezuten lana eskertzekoa da eta horregatikan jasotzen dezute gure eskerrona. Zorionak eta eskerrik asko. Eskerrik asko, Zarauz. Eta ondo pasa. Zorionak talde! Eta ondoren, danborradakoek aurkari joko dute. Saio hau Zarauzko udalak babesten du.
zerrein. Hau ez duten. Dana urdina etela. Zein debela, tio, hemen jarri debela, zea bat, doen dana urdina etela. Dana urdina, todo azul. Azul, baina azul, Iao barruna, oiar. Osparezekoa. Prezio dana urdina, ezin dia, zerrein, dezei, muturri jotzezik, kamaran jotzen ezik. Eitzalde. Barruna, Bier. Bier barruna, Acordado. Ahí se va a ir, tío. Y el cocheo del dicto, ¿está? ¿Qué va? Espera que paga el mismo tema. Nahi jotze zitek kamaran directamente. Bai, zen berdia eta rigu izan bezala. Itzaltzeko hori, hori zindiak, Eno umeak hartzen, kamara, hemendik gutxito jotzitan, baina boa goza. Abazte hasiak, bazaiak. Hierra karrik hau, Ez. Eskatu nean handiak, eta alexe labiak da, zintza zer egiten da. Ezin da, eta jazta. Eta argit jegola jartzi pentsatzen edo, ez lokea. Udaletxi ez, dana, plaza ustiletxe burginduta, baina nire zein da, dana izurrauta, horre joite zigita. Eitzalde. Hola, xei! Bai. Iritsi da Zarauztarrok hainbeste maite dugun gau kutxuna.
Gure sanpelaiuak behar bezala hasteko gau berezia. Jaso ditzagun merezi duten bezala Zarauzko musika banda eta helduen danborradako konpainiak. Alkartasuna, Udaberri, Arrano, Katxibatxi, Urpekoak, Zurbaran, Batzokia, Ongietorri, Inurritza, Arkaitzmendi, Itxasmendi, Kaiua, Galeperra, Karballeira eta aurten lehen aldiz Galtxagorri. Aipaditzadan zuzendariak ere. Xavier Vázquez Alkartasunatik, Itziar Alberdi Udaberri, Axut Etxegoien Arrano, Jon Lizaso Katxibatxi, Arbil Iziar Urpekoak, Saioa Moragon Zurbaran, Igot Zabaleta Batzokia, Julen Taboada Ongietorri, Yolanda Murillo Itxasmendi, Borja Martínez de Antoñana Kaiua, Bakarne Aizpuru Galeperra, Mirari Iturrino Karballeira eta Aiora Palazin Galtxagorrirekin. Txalo bero baten entzat.
San Pelaio bezperan, danborradaren batzordeak makila ematen diogu danborradako kide bati. Urteetan zehar, bere antolaketan eta animazioan izandako dedikazio garrantzitsua eskertuz. Danborradak topaleko anitza izaten jarrai dezan, ideien, ideologien gainetik, eta batera anima dezagun alaitasunetik, danborren erritmotik eta elkarten aniztasunetik, gure San Pelaio jaien hasiera. Este año, la comisión ha decidido reconocer y entregar la maquilla a Pedro Chico. En estos momentos donde el voluntariado no está de moda, Pedro es un referente del voluntariado, también en nuestra comisión. Siempre atento a las necesidades, dispuesto a colaborar allí donde haga falta. Con una gran discreción, subrayando lo positivo, muy atento y cercano a las personas y con muchísimos años de dedicación en esta comisión. Eskerrik asko, Pedro. Zu bezalako pertsonak dira guztiontzako, errespetuzko eta elkarlaneko giroa ahalbidetzen dutenak. Erreferentzia ona guztiontzat, Zarautz aniztasunean eta errespetuan oinarrituta eraiki nahi badugu. Pedro Chico! Zorionak, Pedro. Eskerrak, dando hori. Zero nervioso nago. Mila eskar danontzako. Ondo pasa festak eta laitasunakin. Gora, San Pelaio. Aurtengo bandera igoeraren protagonistak izango direnak aurkezteko unea iritsi zaigu. Zarauzko udalak aurten Jose Ignacio Elias eta Jose Miel Gaztañarez Legazpi txistulariak gonbidatu nahi ditu une berezi honetan herriaren aitortza jasotzeko. Urte luzez, Zarauzko herria txistuta danbolin doinuz alaitu izana eskertzeko gonbidatu ditugu San Pelaio gauerdian Zarauzko bandera igotzera. Eskerrik asko eta zorionak bioi. Xabier Txurruka alkatearen eskutik oroigarria jasoko dute. Gaztetatik, hirukote bezala aurrena, Kruzmari frantzesena belatxekin batera, eta gaur egun goizeko intza txistulari taldearekin, bizitza osoa herria alaitzen, festak, auzoko festak, herriko jaiak, herriari emandako guztia eskertu nahi dizue herriak. Eskarrik asko guztioi hemen egoteatik eta
alkate janari eta herri guztiai. Eskerrik asko. Nik berdin ezapertet, mila eskerrik asko danoi, oso guztua gabe, benetan, akordatu zeatelako gurekin. Benetan, oso guztua gabe. Eskerrik asko. Danborradakoek Zarauzko bandaren laguntzaz aurkari eskainiko digute. Nahi duzuenean.
Zarauztarrak! Zarauztarrak! Disfrutatu, gozatu, ondo pasa San Pelaioak! Gora Zarautz! Gora Euskadi askatuta!
Azken pieza, Debako martxa!
¿Qué? Yo también. Vigilante. ¿Qué? Vigilante. A ver, ¿quién es? ¿Qué? Honen beste Saio hau Zarauzko udalak babestu du. Saio hau Zarauzko udalak babestu du.